Olaso Dorrea eta Iratzar Fundazioen artean antolatu dugu erakusketa hau, 1975 dena jokoan zegoen urtea. Helburu desberdinak betetzen ditu erakusketa honek. Batetik, memoriaren eraikuntzari bere alea jarri nahi dio, izan ere urte horretan eta urte horien bueltan gertaera oso garrantzitsuak egon ziren, ondorengo hamarkadak eta gaur egun arte ere gure bizitza politiko eta soziala baldintzatuko zutenak. Bigarren helburua, inoiz baino beharrezkoa ikusten dugu gazteekiko eta belaunaldi berriekin transmisio ariketa bat egitea, eta erakusketa honek ere zentzu horretan bere alea jartzen du. Hirugarrenik eta bukatzeko, uste dugu garai hartako militante antifrankistak izan zirenak eta askatasunaren alde borrokatu ziren Txiki eta Otaegiren figura aldarrikatu behar dugula, eta beraz, hiru helburu horiekin, gonbidatzen zaituztegu alde batetik egongo diren erakusketa guztietan, herri desberdinetan parte hartzera, eta parte hartu ezin baldin baduzue, edo bertaratu ezin baldin baduzue, webgune bat izango duzue, informazio guztiarekin erakusketaren edukiak jarraitzeko. Eskerrik asko.